hendaiaren kasutik pixka bat zabalduz, problema da gaur egun ikastoak guztiak lanirrian direla. Zer nahi du horrek, bekuti gola bela, hemen subprefeturaren aintzinean dira, eta subprefetak edozoin erabaki agrezakela ikastolen kontra hemen digoiti. Gaur arte egin izan dugun lana kukuka, gordeka, hemen digoiti ezingo da gehiago egin. Beaz, egoera lagia da, zinez lagia da, iduritu beti saskako arduradunak beti nikak zaini girela, baina hor egoera lagia da benetan. Beaz, manifa hori urgentzian deitzen bali madugu da urgentzia ere hor dela. Espero dut zinet jende hainiz torko dela, elduen alumatean, asko gira BS-aren egoitzatik, hemen subprefeturan bukatzeko. Gaur egun dira behar bada bi etxaiak, baina behar bada ere izaiten alko diren bilaguntzaileak. Beaz, hor eginen dugun manifan umertuko beharko dute hori, egiten bali madutela ez dira gure etxaiak.